Haien Muñozekin, haien, kopako poz eta zormen horretatik gaurko porrotera itzuli gara, hala ere taldeak, egia da lehenengo zati ez dela igual antxuken izan, baina merezi izan du askoz gehiago gaur lortzea. Bai, uste dut baietz, ez da gehiago merezi genula, baina azkenean futbola horrelakoa da eta ez dugu garaipena lortu. Hala ere taldeak, Getafe baino gauza askoz gehiago egin ditu, askoz hobeto, eta gainera norberetan sartutako gol horrek kaltetu gaitu merezi gehiago, baina askotan partidak horrelako izaten dira Getafe bezalako talde baten aurka gainera, ez? Zetik jarrita. Bai, hori da, Arerio honen aurka partidak olakoak dira, ez da, guk uste dut merito gehiago egin ditugula, hori penaltia huts egin dugu, gero bigarren zatian asko apretatu dugu haien porteria, eta azkenan ez dugu lortu, ez da. Hala ere, liga horrein digan hortxe dago, kopa egia da lasaitasun handia ematen diola, taldeak Europako sailkapena poltsikoan duelako, baina azken partidua geratzen dira eta saiatu alekita gorren geratzen. Hori da, guk argi daukaguna da, ligan gero eta goien geratu nahi dugula, eta espero dugu hemendik bukaera arte dena ematea eta partidua irabaztea. Jon Gorrotxatek egin Jon, kopatikan gaur porrota oso partido ez arraroa, baina behintzat aukerak izan dituzue gehiago, askoz gehiago merezi izateko, baina sorte txarreko jokaldi batek porrotera eraman zaituzte. Bai, hola da, nik uste dut partido oso satarra izan dela, lehenengo zatitxa nik uste dut ez dugula aurpegi ona erakutzi, ez dakit, egun beraieko lertengo ziala, duelutara, bigarren jokaldixak irabaztera, ez gara ondo egon, eta holako jokaldi zentro baten, ez nahi ondo egon despegian, eta barrua sartu da, pena bebai penaldixa faia bizena, seguramente aurretik jartzea asko aldauko zean partidua, baina nik uste bigarren zatixan aurpegi ona eman dugula, eta pena bat, nik uste dut hobeto egon garela, baina beraiek ritmoa egotea partiduan ez da lagundu. Hala ere taldea, larunbatean esfortzu ikaragarria egitetik etorren, eta Getafe baino askoz hobeto aritu da, sorteak gehiegi agian jokatu du. Bai, esan da, nik uste ez da tiro bat bezein porterian artean, eta futbol lan barruan bebai suertea badau, beraien jolasteko modua bebai, zoriondu bebai berai, eta gu goin gandian pentsatzera.